Elisa Urtegiko handitze lanak aurrera jarraitzen dute, horrek dakarren hainbat ondorio kontutan hartu gabe. Gaur sarreran aipatu dugun moduan, Iker Aramendia izango dugu hemen, esa gehiagorik ez plataformako bozeramailea. Arratsaldeon, Iker. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi, ongi. Posten naiz. Bueno, konta iguzu, zer da zehatz-mehatz esan gertatzen ari dena? Bueno, esan gauza asko gertatzen ari dira, eta orain eta guri tokatzen zaiguna, batez ere, segurtasun eza edo falta ondila dagoela, eta hori, obrak daude, baina obrak 2000 batetik aurrera doaz, eta hasieratik segurtasun arazoak izan dira. Zer dela eta? Tokia ez da egokia horrelako urtegi bat jartzeko, eta hori ez dut nik esaten, baizik eta bere momentuan esan zuen René Petitek, izan zela gaur egun funtzionatzen ari den presa, 1949an inauguratu zuen, Frankok inauguratu zuen presaren egilea. Bera ja, esan zuen hori geografikoki toki egokia zela, baina geologikoki ez. Beraz, asko jota, orain arte ezagutu dugun moduan egiteko eskatu zuen, zeren hori tokia egokia ez zela. Eta zein da arriskua? Arriskua da, lur mugimenduak edo eraina izatea presan, eta presatik ura joatea, eta urrazpian bizi garen hori kalte egitea, ez? Gotza nire herria, ez da kaltetua izango zen bakarra, baina nire herria da 5.000 pertsona bizigera, eta justo presatik 8 kilometrotara, eta gainera bizigera ibaiaren ondoan, ez? Orduan, kalte horretatik, kaltea handia izango zen. Eta horrein handitze lanak egiten ari dira? Handitze lanak, handitzeko proiektua 1977an jarri zen mai batean lehenengo aldiz, hortikan 1985an ja hasi zen gauzatzen, eta 1992an ja erabaki zen egitea. Obrak 2000 batetik daude, eta suposatzen da 2009an bukatuta egon barzela. Baina, arazoak izan direnez, joan da ateratzen, eta denak segurtasunarekin lotuta. Eta, orain, bukatze data, dauetak ate jarria 2021 batean. Baina ziur gaude, eta oso ziur gaude atzeratuko dela berriz, eta horrela edengabe. Eta gu bitartean, presatik bekaldean. Handitze lan horiek segurtasuna bermatzeko dira? Ez, handitze lanak dira ur gehiago sartzeko hor. Zeren esaten dute, ur gehiago behar dela, eta hori eta bestea. Zertarako, paper batean jarrita den gauza askotarako. Lur eremu gehiago ureztatzeko, Zaragozako hiriari edaten emateko, nolabait, eta horrelako gauzak ez. Helburua hori da, eta gero, esango zerri esaten digute, eta zure segurtasuna bermatzeko. Printzipio segurtasuna bermatuta genuen, orain ari gara enteratzen hori ez dela horrela ez da ere, baina, helburua ez da gure segurtasuna. Eta gainera, segurtasun hori bermatzeko ere beste ondorioak dakar, ez? Azkenean handitze lan horiek egitea, ere etxe bizitzak botatzea, dirua, ezakitze, nola eragiten du horrek? Printzipioz, dena beraien plana jarraituko baluen, jarraituko bazen, ezen ezer ez gertatu behar, esan nahi dut. Ezer Aragoien bai, zeren esako urtegia presa Nafarroan dago, baina ureztatzen den lur eremuaren 180 Aragoi da. Beraz, ur maila igotzen bada, Aragoien lur eremu gehiago ureztatuko zen. Eta hor bai, espropiazioak eta guzti hori Aragoien, ez? Lurrak kendu, eta hori ere bai eragina handia da, beraientzat, ez? Baina, gainetik ez erra suposatzen da, baina gauza asko gertatu dira. Eta horien artean, eta igual ikusgarriena eta potentena da, 2013an lasaitasuna eta mirador urbanizazioak ustu behar izan zituztela, larrialdi egoera batean, eta hasieran ez egiten ez da zergaitik hortik botatzen zituzten. Asuntoa da, beraien azpian zegoen lurra mugitzen hasten zela, hori dira 103 etxe bizitza, eta justo
gaur egungo presa dagoen tokian, ez? Orduan, zer gertatu da? Azkenean, bota zituzten, esanez handi gutxira bueltatuko zirela, segurtasuna bermatuta dagoen momentuan bueltatuko zarete, eta azkenean, 3 urte pasata bota dituzte, ordaindu diete, beraien etxeengatik, baita ere presa mugitu zen, eta larrialdi plana aktibatu zuten, guri presatik bera bizi garen hori ezer esan gabe, eta hori oso grabea da, ez? Eta izan dugun azkeneko berria da, lasaitasuna eta Miradorreko etxeak azkenean botako dituztela, eta horretarako 6,4 milioi euro gehiago gastatuko dituzte. Nor dago guzti honen atzean? Guzti honen atzean, konfederazioa, printzipioz konfederazioa, beraz, estatua, beraz guztiok. Baina benetan honen atzean daudenak, Lasko Plobitz, Florentino Perez eta Barres konstruktoreak. Azken finean ikusten dugu, naiz eta beraiek hasieratik esan, onura handiak izango zirela eta kalte txikiak izango zirela, ikusi dugu justo aldrebes dela, ez? Kaltetu izugarri pila daude, hor gaude, zuek ere baitzarete, zeren presupuestoa hasiera batean zen 113 milioikoa, baina gaur egun dago iaia 500 milioitan, eta hori gu guztiok ordaintzen dugu, estatuko asuntoa dela eta onura betiko entzatela. Politiko batzuk hauteskundetan onura ateratzen diote, gero tekniko batzuk oso ongi daudela beraien postuetan, eta, klaro, 30 urte daramatzate presa honen proiektuaren atzean, horiek ere onura ateratzen diote, momentuz behintzat, eta gero, multinazionalak eta ikusten dugu ere bai azkenean, eta tristeki honen atzean dagoela da ur salmentak, ez? Murziara eta hortikan eramateko ura behar da infrastruktura handia eta ez dakit, azkenean negozio handia dago eta horren atzean berriz daude enpresa multinazionalak, ura kudeatzen dutenak. Interesak. Eta, azkenean guzti honen aurrean, esa gehiagorik ez plataforma sortu zen. Bai, sortu zen, eta, naiz eta proiektua mai batean egon 1997tik, Aragoien sortu zen plataforma bat duela 30 urte, eta Nafarroan izan zen duela 14 urte edo, ez? Zergaitik horren berandu. Azkenean, gure zonaldean, eman dugun aurrera pausoa oso aurrera pauso zaila izan da, zeren, gu bizi ginen Jesako presaren azpian duela ja 50 piko urte, ez? Eta itoizkoa dugu gainean ere bai, zeren Zangotzan elkartzen dira Irati eta Aragoi ibaiak, justo herriaren gainean. Eta, batean, hasten bazara pensatzen, arriskuan zaudela eta zerbait gertatu daitekela, eske hasten zara planteatzen, horrela daramazula urte pila bat, ez? Eta ez bakarrik presa baten azpian, zeren hori, itoizkoaren azpian gaudela ere, bai, orduan, idei potentea da, eta guzti horretaz jabetzeko, behar da lan psikologiko handia egin, ez? Azkenean zer gertatu zen, presa mugitu zen, etxeak bota zituzten etxeetatik jende pila bat, eta orduan gu bai ala bai zerbait egin behar genuen, ez? Eta nik uste dut orain dela momentua, nun presa azpian bizi garenok egin dugula lan bat, kolektiboa, lehenengo aldiz, Zangotzako historia osoan eta oso luzea da, 1000 urtekoa da, kokatu gara gauden tokian, bizi garen tokian. Eta, nola ikusten duzu etorkizuna, edo nola ari zarete prestatzen? Lan handia egin dugula, uste dugu, lan egiten duzunean eta mugitzen zarenean beti onurerako da, eta gure helburua da proiektu hau ez burutzea, beraz. Horren esaten dute presa bukatuko dutela. Zalantza dugu, baina naiz eta horrela izan, guk nahi duguna da ez betetzea, ez? Konfederaziotik esaten dute eta hori guk ezin dugu onartu, ez? Egiten badugu, beteko dugu. Guk logikoa ikusten dugu ere bai, egiten bada betetzeko da, ez? Baina ikusten dugu ere bai, segurtasunagatik ez dela bat ere komenigarria. Gustatuko litzaiguke presa hori ez egitea, baina egiten bada ez betetzea, ez? Hori helburua. Noraino iritsiko gara?
hori ez dakigu, hori ikusiko da urteekin, ez? Baliteke betetzen saiatzea eta arazo gehiago sortzea, hori da guk uste duguna gertatuko dela. Eta hor gelditzea, baliteke saiatzea ere, zeren Nafarroko gobernuak enkargatu duen nazioarteko txostenak, mai batean jartzea azkenean, eta hor esatea gauza potoloak, eta, bueno, abez esaten duen ere bai txosten hori, ez? Esan nahi dut gauza asko gerta daitekela datozen 5 edo 10 urteetan, eta dozen gauza gertatu daiteke. Baina uste dugu gutxienez lortuko dugula genuen baino segurtasun gehiago. Eta hori da gure helburua azken finean, ez? Segurtasuna izatea eta bizi izatea lasaitasunarekin, hori da helburua. Lehentasuna eta azkenean garrantzitsuena, ez? Garrantzitsuena. Eta, bueno, nola izan dezakegu zuen guzti honen berri? Ze nola dijoan aurrera? Gu badaukagu Facebook orrialdea, ari gara burutzen webgune bat, eta saiatzen gara beti egite ditugu gauzak edabideetan ateratzea. Orduan horren bidez enteratu zaitezkete, eta, bueno, ez dakit gero ere bai badugu e-mail bat, eta saiatzen gara ditugun helbide guztietara bidaltzen nuizenka informazioa. Orduan nahi duenak, bidali dezake bere helbide elektronikoa recreyesano@gmail.com-era, eta honen berri jasoko du, eta, bueno, hori horrela. Sorte handia, ea egoera aldatzen den, benetan larria delako, eta bai, azkenean bizitzak dira, hor daudenak. Eta ez gutxi, gure zonaldean bakarrik 9.000 kaltetu, zuzenak, eta gero Zaragoza hirian, zerbait gertatzen bada, ur maila igoko zen 7 metro Zaragozan. Zango zen, 30-35 minututan. Baina kalteak oso luzeak izango zen. Eta gainera, bueno, ari gara ikusten gerota kaltetu gehiago egon daitezkela, ez bakarrik segurtasunagatik, baizik eta, bueno, Ebroko deltan, ere bai, ur gutxiago iristen bada, lur gutxiago iristen da, eta beraz, bere bizimodu aldatzen da. Esan nahi dut, hasieratik bukaerara horrelako infrastrukturak, azpiegitura eragina handia, eta esa bezalako horra potolo batek eragin handiak eta asko dituela. Iker ez dizu denbora gehiagorik kenduko, eskerrik asko etortzeagatik, eta gaia zabaltzea oso garrantzitsua da, benetan esandakoa, oso larria delako eta zerbait egin behar delako. Mila esker deitzeagatik eta, hautsa emateagatik. Hurrengora arte. Bai.